Gaur gozamena bilatu arren 11 mapa alaitan. Ez dago zertan jardun beharrik bestek jarritako maitan. Nik bidaiatu baiteta 11 lekutan eta garaitan. Mundu bat dago kanpo kaldean, ta mundu bat gure baitan. Kolpe batean aldatu dira, beldurra ta desioa. Ilak lurpean airea garbi, ta zentralizat. Gutako gehienok jakingo genuke gure sorlekua mapa batean kokatzen. Eta seguru asko jakingo genuke ere Euskal Herria munduko bola batean atzamarra jarri eta nun dagoen seinalatzen. Baino bakoitza leku desberdin batean jaio gea eta seguru aski kalean jaio diren baten referentziak izango dira kalea edo errepidea edo plaza edo eliza. Eta herri txiki baten jaiotako batentzat izan zitezkeen baratza, soroa edo mendiko basoa. Hala ere, hemendik kanpora atera garenean ikusi dugu mundua dela oso handia, zabala eta batez ere anitza. Arratsaldeon. Bertsozale elkarteak antolatutako bigarren bidaiari ekitera goaz. Beraz, beste ezer baino lehen, jaso gure eskerrik zintzoena hau dena posible egin duzuen guztiok. Bidaiak era askotakoak izan daitezke. Metafora gisa ere askotan erabili izan da. Eta ziur naiz, bidaia entzunda gutako bakoitzari oroitzapen, bizipen eta amets ezberdinak sortzen zaizkiola. Guk gaur gurea proposatu nahi dizuegu. Horretarako, 2 bertsolari gonbidatu ditugu. Uxue Alberdi Estibaritz eta Beñat Gaztelumendi Arandia. Eta baita Josu Iztueta Azkue bidaiari tolosarra ere. Josuk 40 urte daramatza munduan zehar bidaiatuz, bai afizioz eta bai ofizioz.
Berarentzat bizimodu bat da bidaiatzea. Nairobitar autobusarekin hasi zuen bidea eta geroztik hainbat bidaiatan eta proiektutan ibili da. Askotan munduan barrena, beste askotan Euskal Herrian bertan. Guztion artean mimo handiz saiatu gara emanaldi berezi hau prestatzen. Bidaiatzeak bide berriak ezagutu eta haietan zehar ibiltzea dakar sarri. Guk ere gaurko honetan bide berriak probatzeko asmoa daukagu, baina gure oinarriak zein diren ahaztu gabe. Improvisazioa eta bapatekotasuna. Uxue, Beñat, Josu eskuartean mundua zeukala etorri zaigu. Hementxe daukazue mundua zuen aurrean. Handia, zabala eta anitza. Kanpoko haizeak erakarrita mugitu gara beti gu. Mundu aldiak bihurtu gaitu beste zerbaiten testigu. Etxe batzuek gela bat dute besteek bi eta hiru. Haien barruan sartu gara eta mapak aldatu zaizkigu. Gaur gozamena bilatu arren 11 mapa alaitan. Ez dago zertan jardun beharrik bestek jarritako maitan. Nik bidaiatu baiteta 11 lekutan eta garaitan. Mundu bat dago kanpo kaldean, ta mundu bat gure baitan. Kolpe batean aldatu dira, beldurra ta desioa. Ilak lurpean airea garbi, ta zentralizazioa. Batzuek lana galdu dugu naiz, ez galdu ofizioa. Gure eskutan dago munduen birkonfigurazioa. Bakarra dugu mundua baina mundu hortan zenbat mundu. Azken aldian etxetan zenbat ordu minutu segundu. Gure kaleak bertso plazak ta mundua galdu ditugu. Mundua hartu nahi genuen lehen, gaur berak hartu gaitugu. Aspaldi pasa gabe nengoen, Zarautzeko peajean, aspaldi jantzi gabe nengoen, bertsolarian trajea. Itxialdia hain izan baita sakona ta salbajea. Zabaldezagun leio bat eta has dadila viajea. Neretzat ere etorrera zen gaur bidaia mundiala. Autobus baten nire aurrean kotxe pila zebiltzala. Pentsatzen nuen Donosti edo Andoaindik pasa ala.
Lehen zeinen estu sentitzen nuen, ta orain zeinen zabala. Nork esango zun saio bat bihur zitekela abentura. Etxetik irten eta sentitu irten garela mundura. Gero leio bat zabaldu eta hegoaizea sartu da. Itxi begiak garamatzala berak nahi duen lekura. Gauza ederrak gertatzen dira beraz biankak loitzean. Gure pausoa inguruaren konpasetara doitzean. Ni mugitzen naiz gaur egin ezin denarekin oroitzean. Mundu berri bat deskubritzen da bertso plaza bakoitzean. Josu eta bion artean saioa prestatzen hasi ginenean edo, irteten ari zitzaizkigun gaiak, egoerak eta ideiak eta ikusi eta nolabait gure bidaia partikular hau hiru zatitan edo banatzea pentsatu genuen. Zati bakoitzak bazeukalako ildo propio bat, zerbait elkarrekin lotzen zuena. Eta hori, argi eta garbi geratu dadin, zati bakoitzari bere izenburu propioa eman diogu. Az dezagun, lehen zatia. Txapela buruan eta ibili munduan. Euskaldunok, urtea damazkigu jaiotako lekuan bizitzen batzuk eta munduan barrena besteak. Hoietako batzuk izan dira itsasotik urrutira arrantzara joan direnak. Garai batean bale izera eta makailau arrantzara, eta guk makailau arrantzaleen adibide bat ekarrena izan dugu. Iaz izan genuen Ternuan egoteko aukera eta bertan entzun genituen histori gogorrak eta bizimodu arriskutsuen lekukoak. Nik arrantzaleak imaginatzen ditut, irudikatzen ditut, itsasoan, ontzian, lagun kuadrilla handi bat, denbora luzez arrantzan, ur zipristinak, euria, izotza, eta baldintzak gogorretan. Eta zertarako, gure etxetara soldata txiki bat ekartzeko, eta garai batean makailaua ekartzeko. Zuetako asko izango zarete, seguru asko, garai bateko vigilietan, ostiraletan, haragia jan ezintzanean, bakailoa jaten zenutenak. Beñat eta Uxue, Aitona bilobak zarete. Beñat Aitona eta Uxue biloba. Zue biontzat Ternua hitzak esanai ezberdina du, naiz eta Aitona bilobak izan. Beñat Aitona arrantzaleari gaztetan bakaiao arrantzan igarotako hilabete luzeak datozkio burura Ternua entzunda. Uxue, zuretzat orain arte arropa marka bat izan da Ternua. Barku batean urtez urte naiz munduz mundu ibilia. Orain biloba zure ondora makurtuta nabil ia. Aldatu zaigu mundua eta aldatu da familia. Gaur urrun dago Ternua eta urrunago vigilia.
Ternua esan ta urrunera zure begiak zuzendu. Bi mundu gara etxe berean naizta bizitzen garen gu. Nik amarekin eztabaida bat sarri askotan mantendu. Beti ternua eskatzen diot ta Decathlon erosten du. Aize horiek kendu ezkero bilobarentzat mesede. Zure moduan izan nintzen antzina gazte eta berde. Garaiaietan portu osoa zaigeneukan ala fede. Gaur egun zailda jakiten hori nondik etortzen den ere. Itxura danez egiten zendun bakalauaren arrantza, ta hortarako bafore baten joaten zinen arantza. Baina nik marka dotorea nahi izan nahi aberats antza. Zuk aurrez aurre ikusi altzen dun balearen isatsa. Hamaika gauza ikusi ditut familiaren defentsan, dena gordeak daramatzat nik buru barruko despentsan. Orain alako